Bueno, nola ikusten duzu datorren, aste hau? Bueno, beti bezala gogorra, azkenean itzulia beti da lasterketa oso gogorra. Egia da, aurten arrateko amaiera hori kenduta igual zerbait errazagoa izan den aldala, baina bueno, seguru nau mundu guztia oso gogotsu datorrela eta lasterketa politu bat eta gogor bat ikusiko dugula. Larun batean, Miguel Induraineko sari nagusiak, montañako sailkapenean lehendabizikoa gelditu zinen. Nola ikusten duzu zeure burua hori errepikatzeko itzulian? Bueno, ondo iristen naz, azkenengo lasterketetan nahiko gustora aurkitu naz, eta bueno, azkenean taldean txatetan niretzako urteko helburu nagusiena hau da, eta ahalik eta hobetuen iristen saiatu gara, nik uste lortu dugula eta maila poli bat ematen dugu gure mailarik onena emateko gai garen eta bueno, gero ikusiko da, noraino iristen garen. Bueno, espero hori ikustea, Vale, mila esker. Vale, eskerrik asko.